popa, opera, countrya, bluesa, estilo ezberdinetako kantak entzun ditugu, abestu edota konposatu zituzten interpreteak bezain ezberdinak. 57 urterekin, barbiturikoen gaindosi batek, Judy Garland eraman zuen, hortzadarretik haratago. Talentuz eta konplexuz betetako neskatoarentzat arrakasta gauza mingotsa zen. Artista judu askoren babesle bihurtu zen. Euskaraz kantatzeari ekin zion 1974an. Frenesiaren artearen sortzailea zela esan zion, laluperia modu tragikoan abesten ikusi ondoren. Nork jakin lezake barregiten, txabelak negar egiten duen bezala. Sinead O'Connorren bizitza ez da batere erraza izan 1989 urrun hartan famatu egin zenetik. Haien ahotsak kantari ez ziren inoiz garaituak izan. Eta gaur hemen interpretatu izanak erakusten du ez direla inoiz isilduko. Ez direla inoiz garaituak izango.